Egun on guztioi eta ongi etorri enpresarian azoka honetara. Eskerrak ematen hasi nahi dut, hau guztia ez bailitzateke posible izango bidelagunik gabe, eta beraz eskerrak eman dizkiet Gipuzkoako Foru Aldundiari, Hernaniko Udalari, Laboral Kutxari bereziki 3 hauei eskaini diguten lankidetza eta laguntzagatik. Eta nola ez, Orona Fundazioari bere etxe ikusgarri honetan hartzeagatik. Ekintzailetzaz eta finantziazio ereduez arituko gara gaurko enpresarean azokan, izen propioen zerrenda ere ez da edonolakoa izango, aditu eta ekintzaile sutsuak, Euskal Herriko enpresa askotako kideak, esperientzia handiko eta ibilbide luzeko pertsona sortzaile eta berritzaileak, arriskuak bere gain hartzeko prest daudenak, eta horiekin batera finantziazio erakunde garrantzitsuetako ordezkariak izango ditugu Orona Ideon. Antolakuntza xumea, baina asmo handikoa, iparra argi duena, ideiak partekatzeko foroa eskaintzea eta euskaraz lan egiten duten enpresen eta profesionalen arteko sarea ehuntzea, baita ekintzaileen artekoa ahalbidetzea ere, sinergiak bultzatuz eta elkarlana bideratuz. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko ideiak konpartitzeko espazioa eta jardunaldia izango da gaurkoa, eta seguru nago ez direla hausnarketa sakonak falta izango. Ekintzaileek, ekintzailetza sistematikoki sustatuko duen ingurune bat nahi dute Euskal Herrian, non administrazioetatik ekimen eta ideia berrien garapena bultzatuko den, eskola eta unibertsitateetan ikuspegi zabaleko jarduera sustatuko den eta entitate finantzieroek, aingeru inbertitzaileek eta abarrek proiektuak sortzeko baliabideak jarriko dituzten. Enpresarean egitasmoaren bitartez, bai euskarari ziurtagiriaren elkarteak, euskararen presentzia ziurtatu nahi du sistema horretan. Hori ere bada guri iritziz, etorkizuneko puzlearen pieza garrantzitsua. Eneko Kenner ekintzaileak, bai aldizkariaren azken alean dio, Euskal Herriak ekintzaileak behar dituela, eta guk horri gehituko diogu ahal dela euskaraz ekin dezatela. Ekimenak euskaraz sortu, abiatu eta gara ditzatela. Euskara era naturalean erabiliko duten aberastasun sustatzaileak behar ditugu, mundura begira eta beste hizkuntza batzuk ahoan izatera ohituta egongo direnak. Gure lurraldearen garapen osoa sustatzeko eta 21. mendeko Euskal Herrian era naturalean txertatzeko gai izango direnak. Ongi etorri beraz, enpresarean azokara, espero dugu gaurko jarduna ahalik eta oparoena izatea guztiontzat eta etorkizunean ere elkarrekin aritzea enpresarean proiektuan. Mila esker guztioi eta gozatu gaurko jardunaldiaz.